Bueno, orain hasiko gara, nori nork ahalera azalpena ematen. Dakizuenez, nori nork erabiltzen da bi subjektuak agertzen direnean eta batek besteari zerbait egin behar diola. Noiz erabiltzen da ahalera? Badakigu ezta, gauza gertagarriak, posibleak direnak, baimenak, eskaerak eta proposamenak, probabilitatea, aukera fisikoa eta ahalmen eventuala erronkak. Hasiko gara zer nori nor, horren alde. Indikatibari iesa eta ke erantzita lortzen da. Orduan, indikatibo da i, adibidez, dio. Eta horregatik izango da dieza. Eta ke erantzita lortzen da, ezta? Hori da indikatibo lortzeko. Lehen aldian eta horren aldian. Eta hipotetikoaren hirugarren pertsonan aldatu ZL. Hori baldintza bezala. Baina hirugarren pertsona bakarrik. Hirugarren pertsona nori pinu behar dugu io singularrean eta ie pluralean. Besteei ez jarri i. Adibidez, dio da diezaio ke. Orduan, berriro. Indikatibore iesa eta ke jarri behar diogu. Hipotetikoan, hirugarren pertsonan aldatu ZL. Eta hirugarren pertsonan nori io eta ie pini behar da, eta bestei ez jarri i. Hau da orain aldian. Bai, orain aldian. Hemen daukagu nori, nork. Gogoratu, orain aldian da nori, nork. Bueno, orduan nola egiten da. Badaukagu dieza singularra denean eta diezaizki pluralra denean. Orduan, orain aldia bada beti izango da hau dieza edo diezaizki. Gauza bat edo bi gauza. Gero, nori, beti da gauza berdinak, ezta? Hauek dira berdinak. Indikatibo. Orduan badaukagu da, kaeno, daika, io, ikusten duzu hemen, ezta? I, hemen dago, gu, zu, zue, eta berriro i hemen. Hau da, ahalerako marka, ke, erdian, hemen erdian, eta hau da nork. Eta bita berdina. Te, kaene, ezer, gu, zu, eta zue, eta te. Orduan, adibidez, haiek niri bada, nola izango izateke? Haiek niri diezaizki da ke te. Bai? Eta nik haiei dieza ie ke t. Dieza ie ket. Zuk niri dieza da ke zu. Guk zuri dieza orain zuri zu ke gu. Hori da horren aldian. Oso erraza da, hori da. Ahalera egiten da zuek badakizu esirazki horren aldian nori nork, baina hemen ez da da iesa, eta hemen aldian ke. Hori da horren aldian. Lehen aldian, importantena zein da, hemen aldatzen da. Ja ez da nori nork, baizik eta nork nori. Egiterakoan errazagoa da lehen aldian. Zergatik ba, nik zuri, errazagoa da, ez da? Adibidez, nik zuri, hau da nor marka, ez da? Niesa, nik, eman dago nik, ja eginda, zuri, niesa, zu, ke, eta en, lehen aldia delako. Hora, adibidez, orduan, nik zuri, niesa, zu, ke, en. Ai, zergatik ene hau, lehen aldia delako. Zergatik hemen ez da gertzen ene? Te delako. Noiz ipintzen da te hau? Haiek edo zuek denean. Hemen bakarrik da gauza bat denean, ez da? Baina bi gauza edo gehiago izango balitz,
izango litzateke niezaizki zu ke en. Hau, badakigu, ezta? Lehen aldia bada en. Eta bakarrik hemen zuek edo haiek denean. Orduan, adibidez, ark horri, gauza bat, mendokagu ark, ziesa, io, ke, en. Hemen ikusten da ezberdintasuna, ezta? Zuk guri. Zuk. Orduan, hau da, zuk, gogoratu. Gu, zuek eta haiek plural diren. Orduan, hemen daukagu, ezta? Se niesa, hori da, de tirada. Guri, se niesa, gu, keen. Orduan, se niesa, gu, keen. Orduan, orain, nola ezberdin du zuek eta zuek? Zuk eta zuek, nola ezberdin du? Pues desberdintzen da hemen, te hori bitxerakoan. Zuk bada, da, se niesa gu keen. Baina zue bada, se niesa gu ke, eta orain zuek, ten. Gauza bera jartzen da, ark eta haiek. Desberdintzeko erabiltzen da te hau. Orduan, ziesa io keen, zer da? Ark horri. Baina haiek horri bada, gauza bat, ziesa io ke ten. Desberdintzeko ark, haiek, zuk eta zuek erabiltzen da te hau. Vale, gauza erabiltzen da indikatiboan. Dizute. Vale. Dizute. Vale. Dizu. Vale. Hau daren aldian, hipotetikoa errezagoa da. Berdina da, baina ez gertatzen da. Hemen ez da agertzen ene hori, ez da agertzen, hipotetikoa da, baina, eta importantena, hemen, hirugarren pertsona. Badakizue, hipotetiko egiterakoan, hirugarren pertsona hori baldintza bezala, L, Z, hemen zegoen Z bat, bai? L bihurtzen dela. Eta berdina da, ni esaioke, baina hemen ez dago N bat, lehen aldi ez delako. Edo, li esaioke. Desberdintzeka, li esaiokete. Vale? Eta hemen, izki hau da, beti plurala, ezta? Bueno, orduan, honekin, vale, egingo dugu birpasa bat berriro. Badaukagu horren aldian, hori egiteko da nori nork, kontuz honekin, lehen aldian eta hipotetiko eran nork nori nor dela, orduan, hemen daukagu iesa, badakigu ezta, indikatibo eran bakarri zen i, hemen da iesa, hirugarren pertsona denean, pintzen da ie, io, hau da alerako marka, eta hau da nork. Orduan, diesaioke. Edo, diesaguke zue, adibidez. Hori da, lehen aldian, badaukagu hemen pertsonak, kontuz desberditzeko lehen aldia da, iragana dela, Z eta Z, hemen iesa, eta iazki plurala denean, hemen berriro io eta ie, eta desberdintzeko te hau, ezta? Hau da, zuek eta haiek. Eta lehen aldia denean, en. Zergatik hemen ez da agertzen en bat, hori, esan dugu genuen, ezta? Te agertzen denean, n kentzen da. N kentzen da. Eta hipotetiko eran, badaukagu, ezta? Hemen importantena da, L hau, eta hemen ez da agertzen n hori. Bueno, pues honekin bukatzen dugu.